Eguerdion eta ongi etorri danoi. Endesa Liga da, Endesa Ligako 25. jardunaldia du, eta Príncipe Felipe kantxatik Kai eta Bilbao Basketen arteko partidua eskeniko dizuegu. Jarraian, zuzenean, Kai Zaragoza Miribilan irabazi duen talde bakarra. Aurten edo denboraldi honetan, 14-15 denboraldi honetan, eta Bilbao Basket berriz, laugarren postua finkatu nahian, atzo jomentute galdu ondoren, orain, hirugarrena ere helburu dute, kontutan izan, Bartzelonak Valentzian jokatuko duela eta. Kaik 13 garaipen ditu, Bilbao Basketek 17 dauzka, Aitor Uriondo, egunon? Egunon, eguerdion, hasier da ikusentzule guztioi. Eta Bilbao Basketek etxean partidu bakarra galdu du, Kairen kontra gainera, baina kanpoan esate baterako azken 2-3 partiduetan txinparta falta zaio behar bada. Bueno, normala izatea, ez? Gora bera horiek eta batez ere ikusita, azkenengo jardunaldi horietan, apurka, talde bakoitza bere leku hartzen ari badoala hartzen playoffetara behira, ez? Eta kontutan izan bare bai, Kai Zaragozak Bilbon irabazizun bezala, etxean ere garaipen handiak lortu izan ditula, naiz eta beste talde ahulagoen kontra galdu, baino talde handien kontra ere irabazteko aukerak erakutsi ditu Kai Zaragozako taldeak, eta partida polit baten aurrean gaudela usteet, biek ikusita, guain arte erakutsi dute maila benetan handia eta hona izan dela. Izan ere biak daude playoff postuetan, eta Bilbao Basketentzat, aipatu bezala, orain laugarrena ia seguro, jardunaldi honetan bai, baina multzoburu izatea edo zerrendaburu izatea, gero behintzat playoffetako lehenengo kanporaketan kantxa faktorea alde ukitzea, horixe da, orain jakina helburua bilbotarrentzat. Kai Zaragozarentzat berriz, oraingoz playoffetan sartzea izango litzake helburu hori. Gaurkoan Munbru protagonista handietariko bat izan daiteke, 14 puntu sartzen baldin baditu, bera izango baita Bilbao Basketen historian puntu gehien egin dituen gizona. Kulon, Bertans, Munbru, Erbel eta Todorovic izango dira hasierako bostekoan Bilbao Basketen, eta Lish, Goulding, Jason Robinson, Landry eta Norel berriz Kai Zaragozakoan. Espero genuna bi bosteko nagusiak eta Erbelen sarrera horrekin bargi dago lehenengo minututan zitok zer nahi duen, ez? Partida gogortu, badaki defentsan Kai Zaragoza ez baldin badute behar den modun lotzen eta beraien gaitasun handi horiek murrizten, erasoan beti aukera onak erakuste ditula eta 100 puntu baino gehiago ere lortu izan ditu partida baten baino gehiagotan, ez? Eta badakite, defentsan oinarritu beharko dutela garaipen hori, eta hortik aurrea apurka rotazioetan eta bestelakotan oinarrituta, partida hori bideratzen jutea, baina badakigu etxetik kanpo momentu honetan zenolako zailtasunak aurkezten dituzte talde guztiek, eta lehenengo minutu honetatik kontzentrazio osoa eskatu behar bere jokalari. Marcus Landry, puntu, ia 4 errebote eta 12ko balorazioa, lehenago ere Kai Zaragozara etorri aurretik ezagutzen zuen ACB Liga, eta etekin ona ari da ematen. Marko Todorovic berriz, 11 puntutik gora, hor ikusi dituzue zenbakiak, Marko Todorovic eta Stefan Jelovac izango dira, balorazioetan oso ondo, oso goian dauden bi jokalari da, eta hori ere partidu polita izango da, ikusteko partidu polita esan nahi dute elkarren kontra edo zein nagusituko den. Biak ere balkonikoak. Biek benetan talentu handiko jokalariak, handiak, eta Kai Zaragoza gaina barnekalde hortan hori du, zentimetro asko eta serbiar jokalari pare bat, Norel bera ere, bere garaian lesio handi batetik irten da, eta ikusita apurka badalonan emandako maila hori berreskuratzen, Jason Robinson, benetan Kai Zaragozak momentu honetan proposatzen duen itxura, jokua eta taldea benetan interesgarria. Hasi egingo da partidua, gogoan izan 25. jardunaldian, 10 falta dira. Denboraldia bukatzeko, denboraldi erregularra, eta beraz, lehen Aitorrek esan bezala, talde bakoitza bere lekuan kokatzen ari da. Baloia gora, aurreneko erasoa gorria izango da, aurreneko erasoa etxekoentzat izango da, naiz eta Todorovicek berak ikutu duen lehenengo. Lishek jokoa antolatuko du. Jason Robinson, Munbru kateatuta gelditu da, Todorovicekin orain Jason Robinson, takomakoa barrura, Norelek huertaldia ez du asmatu, eta beraz
berriro ere eraso egiteko moduan. Bilbao Basketeko Alixe gainera hor baloia galdu, pertsonala egin du, lehenengoa du. Baita, lehenengo jokaldi, defentsako jokaldi hortan ja ikusi dugu, aldaketa defentsibo bat, Alex Mumbrú eta Todorovitzen artean, da hori askotan Sitok askotan erabiltzen du. Mumbrú jokalari handia izan da, olako blokeoetan eta naiz eta pibo batekin, barnekaldeko jokalari batekin geratu, horrek ziurtasuna ematen dio eta aukera handiak ematen dizkio. Ez du lehenengoan asmatu Mumbruk, utzean beraz, partidua lehenengo erasoak ustelak. Landry eta Robinson. Norel kanpokaldean jokatuz. Holding. Jason Robinson, takomakoak sarrera orain, eta hori irabaz egin dio Mumbruri. Baita, baten kontrako jokaldi horietan, benetan jokalari Aparta, oso na aparta, GBC-en urte oso baten ikusi genuen zenolako saskiratzea lortzen zitu nolakotan, eta gaur ere argi dago beranga jokatuko dutela, erasoko lehenengo jokalde hau behintzat. Goitik Landryk orain, Noreli atzean utzi du Todorovic, bazirudien atzean utzi duela, baina ez. Itzuli eginda eta Bertans, Dairis Bertans personala egin dio hor Goldinek. Lehenengo bi erasoetan ez dute asmatu beltzek, naiz eta gaur zuriz ari diren jokatzen, Todorovici hor sentimetro bat falta izan zaio, azken jokaldian eta Mumbruk ere jaurtiketan ez. Bertans! Eta Kolom, Zaragozan, profesional moduan, Zaragozan hasi zuen bere ibilbidea Kolomek. Hiruko koinua, barneraketa, esku bakar batez, berriro ere kale, ezinez oraingoz bilbotarrak. Bertans eta Goldin bigei bateko izango da sartu ezkero, ez da sartu eskerrak sartu ezten, Bertansek pertsonala garbi egin dio eta Dairis Bertans. Garbi-garbia eta berandu. Falta hori lehenago egin behar da, ez? Taktikoki kontra hori gelditzeko eta gaina lehenengo jokalde horietan ikusi dugu, ez? Erritmo motela, bi talde, sistema luzeak lantzen eta errespetu handiz bi taldeek, baino olakotan argi dago jaurtiketa libretan eta gaina jakinda Kaitz Zaragozak oso portzentai altua ditula jaurtiketa libretan, 180 inguru ibiltzea normalean. Eta olakoak ez dira oparitu behar lehenengo minutu dutan. Bigarrena bai, sartu du Chris Goldinek, Tasmaniako jokalariak 3 eta huts beraz, Kaitz Zaragoza aurretik. 2 minutu jokatu dira, saskiratzerik ez, Bilbao Basketek. Arduratzeko alda, oraindik ez. Ez, oraindik ez, baino esan detena, sistema oso luzea jokatzen, hemen ikuste dugu, blokeo, zuzenak ez dien blokeoak, baloia kanpoti, barnea oso jokaldi luzeak egin nahian, baino gero hor kontundentzia handiagoa, barnekalde hortan Todorovic bigarren baloia jarraian galtzeuna, eta hor indarrak egin jumarko da, parean ditun jokalaria zentimetro altuko eta zentimetro handiko jokalaria dielako. Bai, Norelek 32 ditu, esate baterako. Kolomek ipiniko du baloia jokoan. Oraingoz, defentsak nagusi. Lagunik aurkitu ez, Marko Todorovic. Landry dauka defentsan, noski, 24. segundua gaingainean zen eta horregatik jaurti behar, baina ustela berriro ere, alegina erasoan. Aurrean kale egiten denean, atzean egin behar ondolan. Ona, ezkerrez, garbi sartu da hor Kevin Lish. Enterretik etorritako estatu batuarra eta 5 eta huts. Kolom, Todorovic eta Bertans. Todorovici eta pertsonala egin diote. Bazi joan Todorovic, baina azkenengo 3-4 erasoak barrura baloia, ezta? Bai, helburu horrekin irten dira, lehenengo jokaldian Mumbrú ikusi dugu barnekalde hortan jasotzen baloia eta Todorovicek urrengo 3 jaso ditu, ez? Hori kargatu nahi dute, nolabait batetik pertsonalak ateratzeagatik eta bestela, erasoko ziurtasun hori lortzen hasteko. Eta purka-purka, portzentai altuko jokaldi horietatik edo, iristen jungo dira, bai 3ko jaurtiketa, bai beste nolabaiteko eraso batzuk, 5 eta 2, lehenengo 2 puntuak Todorovicek sartu ditu, gogoan daukazue, badakizue jakin noski, Dejan Todorovic zigortuta dagoela, 3. partidua du, zigorra betetzen ari da. Miribilan izan zen borroka ura eta gero horregatik ez dago jokatzeko moduan. Jason Robinson, azpitik eman nahi zion, Landryri ez. Baloia oraindik gorria da. Kolomek ikutu du.
Zaragoza ez da eroso sentitzen, oraindik ere dana oso estatikoki ari da erasoan jokatzen, eta Bilbo behintzat naiz eta erasoan ondo ez ikusi, defentsan taldea orekatua ikusten da, gauzak argi eta garbi jakin da, eta hola dagoen bitartean, partida bere aldera eramateko aukerak izango ditu. Ez da hor pertsonalik, hala ere baloia galdu egin du Erbelek, berriro ere Kimo Kumolonek jaso, bertan eman dio, azkar jokatu nahi du orain, Letoniako mutilak. Ez ba, Kolomek jokoa gelditu, hortik ez dago biderik, kanpora atera beharko du. Erbel ez du irukori jaurti nahi. Oraindik 9 segundu. Munbru aurkitu du Erbel, ondo, oraingoan ondo, eta gainera pasea alde batera begira eta besteari eman. Oso ondo, baloia oso ondo mugitu dute alde batetik bestea, eta hori ari diabiatzen, oso sistema luzeak, eta badakite, lehenengo minutu hauetan mintza landu imar dutela partida, apurka, eta defentsan berriro ere eskuak oso bizkor erabilita, eta berriro ere ikusten dugu, erritmo motela, eta tempoa edo kontrol hori beraien esku izan nahi. Kolom eta Erbel, irukoa du Erbelek erditik, ez da sartuko bultza, Norele bai, garbi ez? Hemendi begiratuta behintzat, Norelek Marko Todorovitxi bultza egin diola garbia zirudien, baina bera esarra. Perez Pizarro marriketan, isildu gaila, ez dela... Bigarren pertsonala izan da, eta benetan asko asarretu da. Aurra errepikapena. Katic, Norel kendu eta Katic jokora. Gaurtik eta ez da sartu, defentsako errebotea berriro ere gorria da. Lix, azkar jokatu nahirik. Jason Robinson, transizio bizkorrean ez. Uztaia ikutu baina sartu ez. Munbruk, errebotea jaso eta Kolomi eman. Irekita dauka txoko batean, Bertans. Berak irukoa egin, ez da hau ere. Kanpotik, orain goz bintzat, ez errez. Irutik 0 eta bueno, esan duguna. Atzekaldean sendo agertzen den bitartean, partio barroan egongo dira, eta badakigu etxetik kanpo eta olako kantxetan aldea apurtzen ez den bitartean, hortxe landu imardila partidak, azkenengo bi laurden horietara iritsi arte, ez? Eta Bilbok aurten behintzat niretzat aurrea pauso handiak eman ditu hortan, ez? Ziurtasunean batetik eta bestetik benetan zen nolako mentalidadeakin jokatze ditu nolako partidak. Hor eman egin dio, ez da? Erbelek ondoko marra eta Landrik esan du, baniek barruraino. Askotan entratzaik esateko, gauza badela orientatzea azpiko marra hortara eta bestea ustea, ez? Eta kaso honetan, torero lanean barruan utzi du, ez? Todorovic Katitzen kontra orain, oso ondo. Bizkarrez, urbildu, keinua egin eta ezkerraldetik sartu da orain. Todorovic Katitzen kontra nagusi, lehenengo jokaldi honetan. Eta mugimendu hau askotan errepigatzen du, oso barneratua du eta benetan portzentai altuko mugimendua. Irukoa da, ez da sartuko, errebotea Kolomen eskuetara. Eta berriro ere, Aitorrek esan bezala, erritmo geldoagoa nahi du Bilbao Basketek. Argita garbi, eta Kino Kolonek hori oso ondo manejatzen du, badaki, eta urten bi joko antolatzeien lana, bai Kino Kolome, bai Raul Lopezen lana, taldea kontrolatzen, erabaki honenak hartzen, benetan oso ondo eramate dute taldea, eta gaur ere bai ikusten dugu, ez? Errebote bat jasotze dute momentuan, kontraso argia ez baldin badago behintzat, taldea gelditu, eta hortik gaurra jokatzen hasi. Irukoa berriro Erbelek 2 jaurti ditu dagoeneko. Eta ez du asmatu egia da bakarrik zegoela. Lapurtu Kolomek, igerri egin dio Orguldinen paseari, Kulon bakarrik, kanpokaldean bertan zeztu nahi. Ez du erreboterik ikusi, Munbruk bai? Ez, Erbol. Airea. Bilbao Basketek 4 egin ditu. 6-75 eta ez du bat bera ere sartu orain arte. Portzentai oso kaskarrak oain arte eta benetan ez da partida polita minutu hauetan mintzat ikusi duguna, ez da inolaz ere partida erakargarria, baina ikusi barko dugu zen olako ibilbide hartzen duen partida honek. Hor ba, hau bai, hau jokaldi polita da, naiz eta Bilbao Basketen kontra izan oraingo honetan. Taulan lagunduta, Jason Robinsonek baloia sartu eta 9-6, puntu gutxiko norgehiagoka da. Hori egia da, barrukaldera bai, garbi.
ez dira ondo konpondu hor Kaiko defentsak eta bertans bakarrik. Bai, oso ondo jokatu dute Korteukla ditzen atzetik egindako blokeoa eta bakarrik ustai azpian eta pase ederra. Eta eta hortxe jarraitu behar, 3 minutu lehenengo laurden hau amaitzeko, puntu gutxi, baino taldea hasieratik nahi zituen helburu horiek lortzen, taldea lantzen, jokaldea lantzen, defentsan ondo, taldea sendo, falta gehiegi ere jaso gabe, oraindik ere, eta bain hasiko da, nolabait errotazio horiekin, eta ikusi behar, erasoan ere zeo zer gehiago lortzeko aukera duen. Octavius Williams ikusi dugu, barrurako jokorako, eta Raul López antolatzeko. Bi antolatzaile, beraz, bi txiki orain Sito Alonso. Sastre, Katitxek urrunetik, ez. Guztaian ikutu, taulan ere bai, baina sartu ez. Ea ba Raul López. Lomekin batera zer egiteko gauza den orain. Aldaketa da, jokatzeko moduan orain Sitok proposatzen duena. Sastre da Kolomen atzetik, ondo. Jokaldi hau behintzat, primeran. Eta bi joko antolatzeekin jokatzeak hori emateo, espazio handiagoak izatea eta baten kontrako horietan aukera gehiago izatea. Zaragozak 9, Bilbao Basketek 10, Utxartea. Hirugarren postua nahi du Bilbao Basketek Endesa Ligan, izan ere laugarrena finkatuta dauka, atzo Juventutek galdu egin zuelako, baina Valentzian izango da Barcelona eta hirugarren horren bila doaz bilbotarrak. Orain arte partidua industriala edo lan handikoa ezain show itxura hori ez daukana. Elkarri errespetua diote eta puntu gutxi orain arte, baina goitik Bilbao Basket. Puntu gutxi, portzentai txarrak eta batez eratze kaldean egindako lana, ez? Baina badakigu momentu bat egongo dela erritmo aldatzeko aukera izango dutena eta hortako lan egin barko du minutu askotan Bilbao Basketek. Barrura, Laundrek egindako jaurtik eta hori laugarren puntua du Milwaukeeko jokalariak. Kolom, Williamsen bila, goitik bera, Latavius Williams. Badidu erreza dela, ez da, hainbesteko jauzia dauka, hor taimina garrantzitsua, baina hainbesteko... Taimina eta koordinazioa, gorputz eta baloi arteko koordinaketa, ez? Eta aurreko jokaldi hortan ikusi du berriro ere bi jokantolatzaile horiekin jokatzeak emateuna, espazioa askoz ez luzeagoa, laguntzak ezin dira hain hurbiletik egin, eta, holako aukera gehiago izango dituzte, eta defentsan berriro ere beste baloi bat berreskuratuta. Kolombek ez dauka biderik hortik, atzera egin beharko du. Munbru laguntzeko pres, baita Raul ere. 7 segundu, Raulek irukoa du, ez da sartuko. Oraingoz, iruko jaurtiketetan bat bera ere ez dute asmatu eta 6 hartu dituzte bilbotarrek. Garbi-garbia Sastrerentzat. Ez da hau ere. Eta errebotearen borrokan Munbru nagusi. Hirukoak ere, 3 egin ditu Kai Zaragozak, eta ez du bat bera ere asmatu. Zedatuak, ez? Portzentaia benetan txarrak, eta Todorovic pixka nekatuta ikuste behar bada minuturen bat beharko du aurkitxoan. Horera soan ikuste, baino kantxa gainean alde batetik bestea oinez ikusteet, eta naiz eta erritmo motelan jokatu nahi. Barnekaldeko jokalari hoie dinamismo askokin jokatu ezkio, normalan olakotan aukera handiak izate dituzte. Baloi alde batetik beste eraman da, eta lehen ikusi dugun bezala, Williamsi baloia gora botatzeko, beira. Munbru, eta purka-purka rotazio horiek ematen jungo dira. Handiusic da orain, jokoan, Pera Tomasekin. Bikotea eginez, defentsa eginez, eta Leonpart jokoa antolatzen ere bai kapitaina. Barrurantza, ies. Egin dio lehenengo aukeran Jelobatxi. Baloiak, baina gero ezkerrez, lasai, ondo. Jaurti du Kai Zaragozakoak. Eta beraz, berriro ere goitik dira. Etxekoak. 30 segundu, lehenengo laurdena bukatzen. Eta Kai Zaragoza defentsa gore igotzen eta presionatu nahian ea ritmo aldatze duten, azkenengo segunda hauetan, eta hortan ari dira protestak eba, eta badakite nolabait erritmo hau aldatu behar dutela Bilboren aldeko erritmoa delako. Fuertes en defensa, Kai, defensa.
Azken erasoa izango da seguruenik laurden honetan bilbotarrentzat. Kulomek sastre dauka defensa. Azirudien labandu egin dela hor. Hala ere Todorovichentzat baloia atera du. Keinua Todorovicek, Williamsi eman nahi zion. Irukoa du Andusicek. Ez da sartuko. 5 segundu. Jortitzeko moduan da Pera Tomas. Irukoa du. Ez da hau ere. Azkenengo bat ere bai. Ez, berandu. Landrik egindakoa berandu, beraz. 13 Kai Zaragozak, 12 Bilbao Basketek, bukatu da lehenengo laurdena. El Alianza, Augusto Godoy y en compañía de María, ya sabe lo que tiene que hacer. Anotación en 1 minuto. Chicos, ¿estáis preparados los dos equipos? Venga, empezamos rápidamente. 3, 2, 1 y ventaja. Estamos con el cubo y ventaja con la Federación Aragonesa de Baloncesto. Y los dos equipos hoy les acompañan por el Alianza, Jorge Sevilla y Jorge Martínez. Y por en compañía de María, Cecilia Oria y Juan Masaje. Tenemos un punto. 25. jardunaldian eta Príncipe Felipetik Kai eta Bilbao Basketen arteko partidua. Oso berdinduta, oso pareko lehenengo laurdena eta bat goitik oraingoz Kai. Bai, ala da, eta bueno, eta ikusita orain arte denboraldian zehar egindakoa eta lortutakoa, bi taldeak erasoa batez ere oso parekatsu agertzen dira estatistiketan, 318 puntu inguru, baina gaurko proposamena ikusita ez dakite puntu horietara lortzeko aukera izango duten. Hirukoei begiratu ezkero ez behintzat? Bai, eta erritmo honekin jaurtiketa gutxi eta nolabait lehenengo minutu hauetan behintzat, esan duguna, proposamen oso motela. Baina hor ikusi duzue, hirukoetan bat bera ere ez dute asmatu, orain arte. Hor Williamsi, begira, nola beldurtu egin dute hor Latavius Williams, bestela bazikoan, baloia txikitzera. Leonparda orain jokua antolatzen, Landry. Erbeldu aurrean, Landry keinua, jaurtiketa bai. Sartu ere bai. Eta ben arte jokalari honena, bai erasoan, bai bera denbora osoan jokalari txikia da, barnek alde hortan jokatzeko, baino bai Sevillan, bai hemen, erakusten du, gaitasun handia ditula, oso gauza argiak egite ditula, baino bere aukera horietan portzentai oso nahi lortze ditu. Berriro ere, utz, baloia Bilbao Basketentzat izango da. Bai, iruditu zait. Nik esango nuke belaunan eman dut. Bai. Nik bestaldera ikusi dut. Bai, azkenean, bai, Raúl López ikutu dio, bai. Ondo, epaileak ondo. 15 eta 12, hiruko bat bera ere ez dute sartu partiduan. Eta datua, Williams lesionatu zenean, orduan Landry etorri zen Sevillara. Orain elkarren kontra. Ari dira hemen Kai eta Bilbao Basket bata bestearen aurka daudenean. Errebotea Ermelek. Raúl López. Hirukoa du Raúl Lópezek. Hau bai, sartu egin du. Bikeko magoak lehenengo puntuak Raúl Lópezentzat eta aurreneko hirukoa ere bai. Partiduan eta Bilbao Basketentzat. Lagungarri izaten da, ez da kanpotik ere asmatzen. Bai, olako jokalari bate badakigu gauzak irtetzen ez dienean erasoan berak erabaki dezakela, olako zuk esan duzun bezala, magoek bakarrik egin dezaketen hoietako jokaldi batean, baina bestetik defentsa nago fijatzen entratzea eta benetan zitok oso ondo prestatutako partida aurkeztu du. Sistema guztitan, lehen fondotik ere ateatzea jundienean, argi eta garbi ikusten zen, eskautin aldetik blokeo guztiak oso ikasita dituztela, oso ondo prestatuta, egin behar dituzten aldaketak eginez, eta oso oso. Orain Sastrek aurkitu du zirrikitua, aurkitu du bidea, bere lehengo 2 puntuak dira Mallorcakoarentzat, baina txikitu egin du baloia goitik bera. Zeharka sartu eta gero. Raúl Lópezek. Erbel, hirugarrena du. Orain bai, hirugarrena 6:75 eta hirugarrenean bai, alako batean asmatu du, 5. puntua Belgikakoarentzat. Jokalari garrantzitsua da, veteranoa da, dagoeneko, baina bai defentsan eta baita
taldeari ematen dion beste sensazio horretan. Lider bat, kantxa gainean, ez du gehiagitze egiten, baina liderra benetan, jokaldi guztitan euneko una emateu. Hori da, eta ereduarekin gero exigitu bere lagunei ere. Exigentzia handiko, eta badakit ere, astelenetik ostialea exigentzia handiko jokalaria dela, bai bestekiko, bai bere buruarekiko, bai entrenatzaiarekiko. Berai gustatzen dena irabaztea da, eta hortara dihoa beti, ez? Borja orain kantxan. Hau gaztea, hau beti gora datorrena berriz. Ez Herbel eta Mumbrú eta Raúl da moduan. Hau geroaren bila etorri da Bilbao Basketera. Eta lenguan esate baterako partidu oso polita egin zuen Herbalife Gran Canariaren kontra Miribilan. Berak eramango du, baloia gora. Mumbrú albo batean zain. Azkenean Herbeleren ganaino iritsi da baloia. Ez. Hor Pera Tomasek. Erratza atera eta baloia atera egin du. Sastre berriz ere. Tomas. Bakar-bakarrik egingo du irukoa. Eta sartu. 22-18. 4 puntura joan dira, Kai Zaragozakoak. Joan Sastrek azkeneko jokaldietan bat kontrako horta, desoreka sortarazi ditu defentsan da, eta oraingoan ere, Pere Tomasentzat, jaurtik eta argia, ez? Raulek egindakoa, ez. Errebotean, nola jaso duen hor Herbelek, Langile. Bai. Hori ere badu, nola jaso duen errebotea, 20. puntua beraz. Bilbotarrentzat 22-20. Llompart. Aginduak emanez. Kanpokaldeko jokalariak Tomas eta Sastre dira. Erasoan. Erasoan. Eta hortan Herbel maixu izatea, partiduro olako bat atatzeko eta olako jokalari bat izatea benetan oso ondo daki hortxe guztea. Beti segundu balenago iristen da olakotan, zonaka alde hortara, eta kontaktua nabaritze dunean oso ondo egiten du. Olako falta bat ateatzea, partiduko benetan taldeantzat oso lagungarria. Eta bere espezialetariko bat, bai, zuk esan bezala. Raúl eta Kolom dira berriro ere, baita Borja ere, begira ba. 3 txikikin, jokatuz orain. Alonso goitik eman naizioan hor, ala jaurti? 3 txikikin, ni 5 txikikin esango nuke, Alex Mumbrú lau moduan jokatzen, eta Williams bera ere ez da jokalari handia, eta hor txik uste du, taktikoki berri ere aldaketa garrantzitsu bat. Kanpoan, ez dago biderik, beraz, berriro ere kanporantza egin behar. Raúl. Eta Mumbrú. Keinua, driblina edo finta edo amua, jaurtik eta bai, baina sartu ez. Raúl Lópezek. Lehen aipatu dizugu, Mumbruk 14 egiten baldin baditu Bilbao Basketeko saskibatzailerik onena izango dela, baina orain arte 15 minutu jokatu dira ia, eta ez du puntu bat bera ere egin. Hortxe Kai Zaragoza ondo Genorel bilatzen, badakite oain jokalari txikikin, barnekalde hortan zentimetroak bilatu behar dituztela, eta oraingoa oso paseo honan bitarte, bi jaurtik eta liba. Horrenekoa bai, Holandakoak. 5 minutu jokatu ditu orain arte, bera aserako bostekoan zen, baina gero Katitxekin ere alegindu da, Joaquin Ruiz. Biak barrura. 24 eta 20 hortxe dago, diferentzia. 4-5, goitik ere puntu bat aurretik ipini dira, Bilbao Basketekoak, baina pareko doa markagailu. Berdin duta oso. Eta hemen txek ikusteko proposamena, 5 jokalaria guzti zirekita, 3,1 bilatzen, baten kontrakoak, eta behar bada, hor arazoak egon daitezke errebotian, ez? Hala ere jokalaria kanpotik etorrita, oso agresibo, hor dauden jokalaria momentu enten, bai Kino Kolon, bai Williams bera, naiz eta txikiak izan, erasoko errebotera gogor juten dira eta vertikaltasun handiz. Kolom, Borg, bera bakarri joango da, ez da sartu, jokaldia ondo egindakoa zen, abantaila osoa lortuta zeukan, baina ustaian dantzari baloia kanpora azkenean. Llompart,
orain transizioa azkarrean jokatu nahi dute, ez dagoeneko kokatu dira. Bilbotarrak. 5-5 kontra izango da berriro. Norelen bila Llompart, ez, bera bakarrik egin da, ondo, sartu. Norelen utxartea, beraz, 26, Kai Zaragozak, Bilbao Basketek 20, hause da tarterik handiena Zaragozaren alde. Sito Alonsoren arbela da hori. Recordamos que el partido de hoy está patrocinado con Eurotaller Lausanne, tu recambio de confianza. Oraingoz, erritmoa esan duzu, Aitor, baietz, Sito Alonsoren taldeak ezarri duela, baina markagailuari begiratu ezkero, Kai gauza da, onelako erritmoan jokatzeko. Bai, eta azkenengo minutu hauetan ikusitako proposamen hortan, 5 jokalari txikikin da aukera onak lortu ditu erasoan, Siton taldea, jaurtiketa nahiko erosoa, baina ez du asmatu, eta gero bai defentsan uste hain arazo gehiago ditula, zentimetro gutxi ditulako kantxa gainean, eta horrek, aukera argiagoak emate dizkio Kairi. Mosteko berarekin jarraitzen du Sito Alonso, goitik. Ez, oraingoan falta egin omen diote, keinuatik horrela dirudi, baina azkar jokatu zerasoan, Norel pertsonala, bai. Munbruk pertsonala, Williams beste kantxan bai, hori da, ezin denak gertatu, ez? Da, ziur nago Sitori ez zaiola piperrik ere gustatu, ze gauza da pertsonala izatea, epaiek espitatzea, baino bestetik taldeak atzean laguntza behar du, eta balantzea hor bere ala inberda. Llompart laguna behar du, Tomas, orain azkar mugituz baloia, Norelek eman egin nahi zion, berriro ere Pera Tomasi ez du asmatu. Llompart, kanpokaldean da, Jelovac, jaso du Jelovacek, bakarkako jokaldia egin, ez. Ikutu ez da ere, hirugarrenean bai. Noski, txikiagoak dira. Esan duguna, defentsa niretzat oso ondo egindakoa izan da, 2 baten kontrakoak eta bestelakoak ikusi ditugu, arriesgatzen da bestelakoa, baina gero errebotia momentu hontan zailtasun handiak eta Todorovic kantxa gainera. Sitok ikusi du bere proposamen honek, zailtasun handiak sortarazi dizkiola defentsan, eta zeo zer aldatu behar. Raul López, erantzunkizuna hartuz. Lehen 3 sartu du, orain 2 bat ere bai. 5. puntua du beraz. Eta besterik ikusi ezean, bai aurtiketa badauka, Raulek noski. Kanpotik, Sastrek. Hori barruan zen Bigi bateko izango da. Baina berriro gauza bera, ez? Errebotia, 2 puntu, gehi jaurtiketa librea, eta azkenean olako erritmo baten, 8 eta utxeko partzial bat jasotzeak badaki zer suposatzen duen. Bi taldeak oso erasoan mintzat, ez dia inolaz ere gaitasunak egin topatzen, ez dia errestasunekin topatzen, eta partzial minimo hauek jaso ezkeo, gero horri buelta matia ez da erreza izaten, eta batez ere aurra behira behar bada bai, baina atxen aldira behira ikuste Kai aurretik iritsiko dela, eta alde deixente batekin. 3 minutu falta dira, 3 minutu eskas, oraindik atzeen aldira iristeko 8 goitik dago. Kai Zaragoza, orain arteko tarterik handiena, Borg eta Munbru posteatzen, horretan jaioa da, Todorovic ikusi du, Borgena 3koa da, ez da sartuko, errebotera joan da Munbru, baina ez, ondo itxi du, Tomasek azkar jokatu nahirik orain, Kaikoak, bai bukatu egingo dute, ez da sartu eskerrak, Jelovacen jokaldi hori, Hermel, kanpoan da, Kulom 3koa du, hau bai, 3koa, Kino Kulomek eta beraz hurbildu du apur bat Bilbao Basketek. Bilbao Basket eskerrak, Baita, konfiantza handiz egindako jokaldia, aurreko jokaldia defentsiboki ez da inola zerona izan, eta iritsi eta transizioan 3koa ez du pentsatu, eta berriro ere, Herbeli pitatutakoa, eta olakotan gainea aurten teknikak ere pitatzea, aurreko baten erasoko batea du, oraingoan nik esango nuke nahiko antzerki egin dula, kontatu hortan, guantxe ikusiko dugu. Badu hori, arriskatzeak, defentsan arriskatzeak badu hori, ez da? Lortu ezkero bai, baina bestela, kontran pertsonala. Baina eskerra, lehen Jelovacek ez duen sartu, esan nahi dut, ze bestela, bazi joan, tartea geroz eta handiagoa, eta gero Kulomek 3koa.
Ondo orain Todorovic, baloia, baina ez ba. Oraindik ere baloia gorria izango da, naizta iruditu zaidan. Todorovicek horre kontrolpean hartzeko modua zeukala, baloia. Jason Robinson, kantxara. Anorel kanpokaldera irten da. Jaso du antolatzaileak baloia. Oraindik 10 segundu dituzte. Erasoa egiteko, Leonpartek berak bakarrik barruraino sartu. Eta saskiratzean. Eman egin diote. Hor Kino Kolon defentsan zegoen baten kontrako hortan, eta pikan rolean Todorovicek laguntza egitea saltu indu, baino mantendu barzan baten kontrako hortan, ez? Eta aldendu indenean, berriro ere errekuperatzen saiatu denean, espazio handia lortu du Kaitzarondako jokalariek, eta esan dagoa, erasoko errebotea hori da niretzat, bigarren denborari begira, benetan hobetu eta aldatu beharrekoa, ez? Eta bain pase benetan bikaina eta saskiratze ona. Taldea ere ikuste mentalki oso konzentratuta dagoela, naiz eta akatsak izan, naiz eta erasoan, momentu batzuta gauzak ez ditu oso ondoin, baino taldea konzentratuta ikustea. Jason Robinsonek ez du lekurik hor. Azkenean, zapaldu, Jelovac, jaurti egin behar, derrigor, ez noski, berandu, eta baloia Kolomek izango du. 5 puntuko partidua da. Eta hemen ikusten dugu berri hori. Munbru? Xildu egin naizen normalean horrelakoetan Munbruk leku hortatik esartu egiten dituz. Eta luze jokatzea berri hori. Esaten una, Asitok bosteko aldatu indu. Munbru, Todorovic, Erbel, 3 jokalari nahiko handiak izan da, berriro ere, ni uste taldea berreskuratu indula bere tono hori errekuperatu du, bai defentsan. Erasoan oreka gehiago ere topatzen da, eta behintzat ikusi egun partzial txiki hori apurtu ezkeo, berri ere esaten genuna, bizirik jarraitu behar minututan, eta momentu bat egongo da erritmo aldatzeko aukera izango dutena, ziur. Kolom, lehenengo aurreneko zatia ondo bukatu behar. Erasoa behar bezala amaiturik, ez du ikusi, bai, azkenean ikusi du Todorovic bigei batekoa, bai. Marko Todorovicek esaten du, ez da halako batean, pitatuko aldi da, zude bat. Jason Robinsonena, eta gainera airean zegoenean, ez da, egindakoa, 32 eta 29 bera, zauz hartu ezkero, Leonpartena, izan omen da pertsonala, eta aldaketak, azken jokaldi hauetarako hor da. Bai, Leonpartzen noski. Gero Robinson erakutsi digute, baina neonek ere hala ikusi dut, baina ez, pertsonala. Bilbao Basketek argi eta garbi du taktikoki sistema askotan zerbiatzen du. Bai Todorovic, bai Williamsekin askotan atzetik egindako blokeotan eta bestelakotan desorakak topatzen ditu, jokalari txikiekin geratzen denean argi eta garbi pasatzaile onak izan da, gaina Kino Kolon, Raul López eta olako jokalari pasatzaile onak izan da, baloiak gora botatzen izkiete eta batetik oso jokaldi plastikoak izatea, baina kasu honetan oso jokaldi portzentai honekoak eta garrantzitsuak. Orain bestaldean, atzeko atetik sartu dena, Landry izan da. 16 segundu izango ditu oraindik ere. Lehenengo zatiko azken eraso jokaldi bat burutzeko. Bilbao Basketek. Kolom. Ez dago biderik hor, pertsonala egin dio Lisek. Laugarrena da, bazekien hori, noski. Urrengoan jaurtidikatak izango dira, baina egin beharrekoa zen hau. Egin beharrekoa, Kairen ikuspuntutik. Jakina, Munbru eta Kolom. Etzen erraza, oraindik ere baloia, ala ere, 4 segundu pasatxo. Ondo, defentsan kai, Bai, baina hor konfunditu da, Kino Kolon. Barnek aldea junda eta pase hori hortik sartzea ez da erretxa izaten. Espazio gehiago behar du olako pase bat emateko, eta gainean airean pasadu. Airean pasatzea oso zaila. Baina nik uste dut airean zegoela eta besterik ezean. Bai, eta haindik ere 4 segundu, eta pixka zeo zer gehiago jokatu da zen. Bertans, bikoa da, ez da sartu.
Bada ezpadan, Erbelek ikutu ere bai, 4 puntuko aldea. Kai Zaragozako 34, Bilbao Basketeko 30 atsedenen aldean. Bai, argi eta garbi Sito Alonson aldetik egindako proposamena, joko motela, joko kontrolatua, momentu batzuetan, egin ditu hor aldaketa, marrazketa aldaketa batzuk, batetik 5 jokalari txikik egin jolastu nahian, defentsan taldea sendo, minutu gutxi batzuk behar bada ondia, pixka june egin zaiona, baino proposamena taldearen mentalidadea ona etxetik kanpo olako partida bat ateratzeko. Hori jakinda, bigarren denbora honi behira. Ikusi beharko dugu proposamen horrekin jarraitzen duten edo beste aldaketen bat ematen du. Euskal Derbian, Gipuzkoa Basketeko 35, Laboral Kutxak 55, eta Sevilla eta Estudiantes berdinduta, Valentzia goitik Bartzelonaren kontra 28 eta 24. Atseden aldia. Jaurti. Eta gero aipatu beharrekoa kasu honetan Bilbao Basketen, menpekotasuna edo Marko Todorovicen jokuan, bera kantxa gainetik atera dutenean, taldea berak adamandu batez ere erasoan, desoreka nabaria agertu da taldean, eta bera berriro bueltatu denean kantxa gainera, berriro ere berreskuratu ditu sentsazio horiek taldeak, ez? Horregatik esatet, ikusi beharko dugula ze proposamen hirugarren laurden hontako, baino taldeak hobekuntza erakutsi beharko du partida aurrera ateratzeko. Maosteko balorazioarekin dago, Marko Todorovic 9 puntu egin ditu eta 3 errebote jaso, baina ez hori bakarrik noski, gero bere legea ezarri du barrukaldean, ezta? Bai, eta Kai Zaragozan aldetik niretzat aipagarria Pere Tomasen lana, 11 minututan bere produktibitatea benetan ona, 9 puntu, 4 errebote, 11 puntuko balorazioakin, jokalari interesgarria. Hasi da bigarren zatia, 4 goitik ekin dio bigarren zati honi Kai Zaragozak. Lix eta Jason Robinson, Erbelen kontra, Takomakoa ikutu. Eskuarekin ikutu egin dio Erbelek baloiari behekalde horretan, eta hala ere oraindik ere baloia Kaikoentzat izango da. Landry. Ez. Pertsonala dela, behan egindakoa, hanka ipini diola hor Erbelek. Erbel defentsan ikustea benetan klinik bat ikustea da. Ez da jokalari azkarra, baino trampa asko erabiltzen ditu. Oinak eskuarekiko aldatu egite ditu askotan, oinak ere erabiltzen ditu jokalariaren bote hortan molestatzeko, eta benetan jokalari ikusgarria alde hortan ikusteko. Beti oso konzentratuta jokatzen duen mutila da. Robinson iritsi da baloi hori ikutzera, baina ez, errebotea zuria da, errebotea Bilbao Basketentza da. Bostekoan, Coulomb eta Raúl López dira antolatzaile eta eskolta lanak egiten, eta gero Mumbrú, Erbel eta Todorovic. Pasea etzen ona ba, Hala ere ona egin du. Pase hori Marko Todorovicek berak, ze baloia jaso, sartu eta pertsonala. Landriri gehigarria beraz. Etekina aparta jokaldi. Etekina eta Todorovicen azkuntza aurten izugarria. Hemendik denboraldi gutxira benetan Euroligan ikusiko dugu erreferente modun, da ez dakit oraindik ere gorago ere bai, baino berak eman duen aldaketa arlo askotan. Hortarako etorri zen Bilbora gainera, ezta? Aurrera pausa eman duen aurrera pausua izugarria. Minutuen bila eta ardatza, taldearen ardatza izateko asmo horrekin etorri zen Bilbora, Sito Alonsok esan egingo zion emango ziola noski, egira, zer egin duen orain Robinsonek. Eta ondo erantzun du Marko Todorovicek. Gaurkoan baloratuena da partiduan. Galdu egin dute, lapurtu egin dute Kaikoek, baloia Lixek, erraza, lapurtuta gero. Mumbrú gaizki hor. Mumbrú gaizki defentsa oso gainean zuen joko antolatzaileak eta oparitu egin du Mumbruk paso hortan. Hirukoa da Mumbrurena, ez da sartu. Errebotea Nolorek erraz eta Lixi eman berriz ere. Bigarren zate honi etekina, itxura batean behintzat. Orain lapurtu, bai, pertsonala da, noski. Lehengo lapurtu egin dio eta gero baloia ez hartzeko. Eta Kirolez kontrakoa eskatzen. Oso ondo lapurtu dio. Eta hor Kirolez kontrakoa pitatzeko modukoa. Azkena da gainera, noski. Eta garbi egin dio.
Ez, oraingo honetan ez du horrelakorik ikusi. Perez Pizarrok, baloia bilbotarrentza da. Raúl López, Kulomen bila. Mumbruk irukoa. Ez da hau ere. 2 puntu baino ez ditu egin. Orain arte Mumbruk badakizue, 14 sartzen baldin baditu Bilbao Basketeko saskiratzailerik onena bihurtuko dela. Izan ere, Marko Banic da oraingoz, Kroaziarrak 2507 egin zituen. Handia Marko Banic Bilbao Basketen. Mumbruk hau du, ez? Ni momentu honetan uste konfunditzen ari dela, hor erresponsabilitate gehiago erakutsi behar duelako, lako erasotan, baina egia da, gero lako baten, bi jarraian sartu ezkeo, partida apurtzeko jokalari hoietakoa dela, ez? Todorovic azpikaldean, atera egin behar baloia. Urratxa. Berak esateo baloia kontrolpean ez duela baindik ere, eta orduan urratxak ez zindi lapitatu, baina nire ustez kontrolpean zuen, gorputzea kateatu eta geratu zaio baloia, eta urratxak. 6 behetik Bilbao Basket, lehenengo laurdena bukatu denean bat behetik zeuden. Gero, atxeen aldian, 4. Beraz badirudi, poliki, ez, zer egin nahi zuen Robinsonek. Oso ondo Kolom, igarri egin dio paseari noski. Baloia hartu ere bai, orain, zer? Galdu, baina gainera oso modu, ez da, garbi. Todorovicena da pertsonala, Robinson bere buruarekin esarri ez duelako sartu, bigei bateko garbia zelako, baina harrigarria iruditu zait lehen Kolomi gertatu zaiona. Gero Robinsonena da. Olako saskiratzea, faiatzea ere, opari asko ematen ari dira bi taldeek, bai alde batean, bai bestean, da pixkat minutu gutxi batzutan portzentai desente bat lortzen duen taldeak, partida apurtu dezake, apurka Kaizaragoza badijo hor tarte txiki hori jasotzen, edo irekitzen, hobeto esan da, eta Bilbao Basketen niretzat lehenengo minutu hauetan, 3. laurdena ontako minutu hauetan konfunditzen nahi. 3ko jaurtik eta gehiegi, ikusita gaina portzentaiak ez dira inola zere honak, uste de beste gauza batzu bilatu behar ditula. Todorovic barnek aldortan, Erbel bera ere, Mumbru bera ere barnek aldortan min handia egin dezake, Pasea Todorovicek barrura eman dio Kolomi, ez du asmatu, 8koa da diferentzia, momentu kritikoa Bilbao Basketentzat. Aipatu dugu lehen ere, Bilbao Basketek mentalki bat duela indarra, aurten Sito Alonsorekin, garbi gainera hori, baina 8koa da orain arteko tarterik handiena. Lix, eta 3ko jaurtiketa eskerrak sartu ezten, Kolomek jaso du. Guldinek egindako jaurtiketa hori. Bestaldean, Erbel, ez ba. Ez diot emango, Ez diot emango, epaileek. Haze minutuak. Raulena. Nora ezean, partidua apurtuta dago. Ez dute asmatzen, ez batzuk eta ez besteek. Ze Erbelena ere itxuraz sartu beharrekoa zen, ez? Zer hor bigei batekoaren bila behar bada, edo? Ez, nahi uste, olakotan paseain luzeak ematenean, askotan fortzatu eta iristezea, eta ikusi aurrekoan Robinson, hain Erbelek, taldeak ezin dio aurpeia galdu parteari, eta jarraitu egin behar du lanean, eta bere proposamen horri etekin handien ateatzen, ez? Ikusten dugulako, Kaizaragozak ere, berak ere. Bai, erasoan gehiegi egin gabe baloia galtze ditula, ez? Egira, esate baterako Kaizaragoza kanpokaldetik 10 jaurtiketa egin ditu 3koak eta bat bakarri sartu du. Eta Bilbao Basketek ere, 100ko bataz bestekoa dauka, 15 jaurti eta 3 baino sartu ez. Orain Mumbruk! Hau bai! Alex Mumbruk, 5. puntua kapitainarentzat, eta momentu egokian, egia esan. Eta lehen esan detena, ez? Hone naiz eta aurreko bila txarrak izan, biak faiako, berak jarraitu egingo du bere lan egiten, badaki horta maixu dela 3ko jaurtiketetan, eta naiz eta airball bat egin, urrengoa saskiratzea lortzeko prest, eta ez da atzera botako. Gogoan izan, noski, Dejan Todorovic ez dagoela, Bragi ere ez du ikusi partidu guztian zehar, lesionatuta
egonda eta Andusicek ere 3 minutu besterik ez ditu jokatu. Rotazio txikiarekin dago bada Bilbao Basketek. Rotazio txiki eta horregatik ikusten duguna. Momentu askotan bi joko antolatzaiekin batea jokatzen, eta bain ikusi Kino Kolonek hor Jason Robisonekin geratuta, ezin du laulakotan defenditu. Ondo oraingoan Bertans, oso ondo Dairis Bertans, barruraino sartu da, 4. puntua du, baina energia puntu hori ematen dio Letoniakoak taldeari. Bai defentsan, lehen ikusi dugu nola behartu duen jokaldia, eta orain barrurantza irten da. Guldinek, irukoa, laukoa izango da. Laukoa aukera bintzat. Chris Guldinen, jaurtik eta aparta, eta gainera pertsonala egin diote, beraz gehigarria izango du. Hori da hori, etekina ateratzea jokaldiari sartzen badu. Bai, olako jokaldi gutxi ikusi ditugu, lehenengoa esango nuke gaurkoan, ez? Eta ikusten dugu zen olako etekin ateatzen dion, ez? Olako markagailu batekin, 4 puntutako jokaldi bate, eta min handia egiten du, ez? 46 eta 37. Abadoa markagailuan, momentu kritikoa da bai, Bilbao Basketentzat. Bertans, Todorovic goian lagunduz. Hortik ez dago biderik. Bertansek bakarkako egin beharko du, nahastu eginda. Bote asko, eta azkenean ezin, nahasia, jokaldia. Bote asko eta bere laukideak geldik. Eta olakotan jokalari bate barnekaldia egiten duenean bestek angeluak ireki behar dituzte mugimenduekin, eta benetan lau jokalaria geldik ikusten zen. 4 segundu, jaurti egin behar beraz Zerbelek, jaurti du, sartu ez. Pertsonala egin diote Kolombe, bai. Hor errebotearen bila, Llonpartek. Bultzatu egin dio, bere 3. da, Llonparten antolatzailearen da kapiteinaren 3. da, ez dago konforme. Bai, eta hola jarraitu ezke utxarte bat beharko du Bilbao Baskete pixkat berrire berreskuratzeko mentalitatea, eta erasoa batez ere arazo handia ditut taldean momentu honetan. Landriren kontra, Mumbrú. Oso behartuta, baina sartu egin du kapitainak. Hori ere badauka Mumbrú, tematia da. Ez da kokiltzen, ez da gordetzen, ez da iskutatzen. Eta jokalde hori berantzat oso nada. Hor barnekalde hortan bizkarra manda oso saskiratze honak atatzi ditu. Ez da sartu eskerrak. Landriren alegina, ordurako pertsonala adierazita zegoen. 3. du, Herbelek, bai. Bai, eta Williamsen beharra da momentu honetan, ez? Hor barnekaldean da nolabait, Williamsen badakigu zer ematen duen, ez? Bere jauzi luzetan dioiekin, defentsa jaurtiketetan eta aldatu araz egite ditu. Eta behar bada momentu honetan, ez dakit, 4 minutu hauek jokatzeko Williamsen beharra, ni behintzat ikusten dut. Datu esanguratsua ikusi dugu hor, Bilbao Basketek 4 jaurtik eta libre besterik ez ditu egin gaurko partidu honetan. 8 behetik, berriro ere, Coulomb, Herbel, eta Bertans. Todorovicen bila, Norelen kontra Todorovic, oso ona jokaldia. Gainditu eta naizta Landri etorri laguntzera, Todorovicek uztaipeti pasa eta bueltan saskiratzea. Ikusi dugu, 16 iruko jaurtiketa egin ditu talde bizkaitarrak, eta azkenengo bi jaurtiketa horiek barnekaldekoak izan dira, ondo jokatutakoak, eta pixkat hori da bidea berriro ere oreka hori lortzeko. Hala ere Landrek azerantzuna, bestaldean. Coulomb, Herbel eta Bertans. Todorovicen bila, sarrera Bertansek, bultzada galanta eman dio Guldinek, eta beraz uste jaurtiketak izango direla, hala? Ea zer interpretatzen duten, ea jaurtiketa edo paseatzen. Jaurtiketa bezala uste du. Barrura, orain Estepan Jelovac. Hau ere, ruki honena, Endesa Ligan aurten. Jaurtiketa libreak ditu Bertansek. 5 puntu, oraingoz.
Hor dago, oraindik, Bilbao Basket esan nahi dut, atzetik ari da, baina 6 puntu. Oain arte honena markagailua. Horregatik ba. 6 puntuko aldea ez da errez, da bueno, gertatzena herri montan, beste partidetan izan daitekena, baino gehiago dia 6 puntu. Bai, eta ez badu utzik egiten gainera erasoan Kaik kontu. Dena den, Kaik etxean 5 partidu galdu ditu. Sevilla, Juventud, Granca, Tenerife eta Valencia. Horrek esan nahi du, batzutan bintzat, ahuldade puntu bat ere izan dutela Príncipe Felipe kantxan. Galdu dituenean egia da Eurokopan ere bazela, 2 partidu astean jokatuta. Utsartea kantxan, 51 eta 53 Bilbao Basket atzetik markagailuan. Maldan gora dauka partidua Bilbao Basketek. Puntu bakar bat azpitik lehenengo laurdena bukatu denean, 3 gero atzeen aldian, baina poliki egia da, konsistentzia handiarekin eta naizta joku ikusgarririk eginez, bere lana, bere jokoari da egiten Kai, Joaquin Ruizen taldea, eta oraingoz nagusi dira. Bai, eta orain arte nik esango nuke partida hobeto irakurri dula Joaquin Ruizen taldeak, ez? Euneko 63 biko jaurtiketetan, da argi eta garbi ikusi dute. Gaur ez dela kanpoaldetik irabazi beharreko hoietako partida, eta barnek aldean ari dira, bai Landrikin, bai Robinsonekin beragine bai, eta bueno, niretzat irakurketa behintzat hobea egin dute orain arte. Beste partiduei begiratu ezkero, Gipuzkoa Basket eta Laboral Kutxaren arteko partiduan nagusi Arabarrak, Herbalife eta Borussia Manresa oraingoz oso antzera, oso pareko. Sevilla irabazten ari zaio garbi Estudiantesi eta Valencia eta Barcelona artekoa, 46 eta 42. Bertan zirukoa bai, orain bai. Lehengoan ez du asmatu, baina orain bere txoko maitatu horretatik, 1 sartu ditu, 6 eta 75-etik. Begira, gutxienez kanpokaletik asmatu ezkero, partiduari eutsi, ekin eta ekin. Goldin, bertan zen kontra. Txapela galanta orain, Todorovicek, Kolom, kontrarasoa ondo bukatzeko moduan dira, Herbel, eta joko. Ez alda hori Kirolez kontrakoa. Kirolez kontrakoa, esango nuke nire. Ezetz, Perez Pizarrok ezetz. Baina holakotan epaileek niretzat erabakiak argi hartu behar dira, ze holakotan gero horrek atzetik ekartzeuna, ez pitatze horre, niretzat argi eta garbia. Ebatu, eman... Ez da junta poia jartzea, baizik eta benetan galeraztea eta hor behian egindako pertsonal horiek, eta Kiroles kontrakoak argi eta garbiak. Bai, eta eskerrak Herbelek gero alde egin duen, Jaurtiketak izango ditu Herbelek. Herbelena ere, datuei begiratu ezkero behintzat, partidu txukuna da gaurkoa. 7 puntu sartu ditu. 8. du. Honako hau, erreboteak 3 agertzen dira. Hainbeste asistentzia ere bai. Eta beira, ematen zuen, Zaragozatarrek ematen zuen partia apurka apurtzen ari zela, baina Bilbotarrak... 3 puntura dago. Lanean exigentzia handikin, da hortxe jarraitzen dute. Zergatik abisua baloia ez duelako utzi? Bai, horre erreboteko erasoan osartu egin da, eta baloia ikutu egin du, horre kontaktua beraien artean, Baina horra abisua biei izan beharko litzake, ez? Bai, baina epaien moztu imar dute. Niretzat aurreko falta pertsonal hortan ez baldin badezu Kiroles kontrakoa pitatzen, holako gauza gerta daitezke, ez? Gero kontaktua, serreak eta badakigu azken boladan ere ikusita zer gerta daiteken holakotan, ez? Pase luzea! Todorovic! Hori harrika da hori. Bai. Eta eskatu dio lehen zitok, lasai, esan ez sartu horrelako provokazioetan, baina noski partidu asko berdindu da, 3 puntura ipini dira Bilbao Basketekoak, eta orain hori ere gestionatu egin behar. Eta holako jokalari gazteek hori ikasi behar dute. Zaien egin dute berriro ere hor markagailuan hurbiltzea, eta bain benetan ziurtasuna behar da erasoko egoera dute. Oso ondo, erdikaldetik, pausuak ondo markatuta, Teknika bitatu du.
Horregatik azerre, zaleak. Esaten ari zinen, Aitor. Bai, berandu, eta azkenian, olakoak berandu iristen dienean, gauza okertu egiten dira, eta ikusi barko dugu gero, kompensazio erabakiren bat ez den agertzen, ez? Baina, bueno, bilbotarrentza benetan garrantzitsua eta jarraitu behar dute. Lanian, isilean, konzentratuta eta akats potolorik egin gabe. Jaurtik eta sartu egin du Munbruk, eta orain baloia bilbotarrentza da. Baina noski, berotu egin da jendea, zaleak berotu egin dira Príncipe Felipe kantxan. Hiruko Erbelek, hau ez. Berriro ere Erbelek, egin ditu ba. Uste lau egin dituela. Orain arte gaurko partidu honetan eta bakarra asmatu du. Distantzia horretatik. Llompart eta Landry, barrukaldean. Orain Todorovic. Ez zuk esan dagoa. Baina hau edia benetan... Epaileek egin behar ez dutena. Ez dakit egin behar ez dutena, baina behintzat jokalariek eta entrenatzaileek partiduak eta irakurri behar ditu modun, epaileek ere irakurri behar dituzte. Eta ikusten da, partida noruntz dijoan bideratuta, eta moztu imardia lehendik, ez? Olako egoerak, eta ez gero konpensatzen saiatu. Bai, lehen Landryrik, kirolez kontrakoa adirazi, ez? Eta han, langa han ipini. Jelovac. Bosgarren puntua du. Eta urbildu da Bilbao Basket berriz ere, baina ikusi ditugu pare bat eraso hor behar bada azkarregi jokatutakoak, azkarregi bukatutakoak. Utxartea 55 eta 49 Zaragozako kantxan. Kulomek egin du sarrera. Azken eraso hori bera bakarrik bukatu nahi izan du, ez du asmatu. Eta beraz, hirugarren laurdeneko aukera, Landryk, txapela galanta. Todorovicek, errebotea Erbelek, 19 segundu, hauxe da. Bat gehiago du orain erasoan, Bilbao Basketek ez. Iritsi da Jelovac berriro ere bere lekura. Beraz, 10 segundu laurdena bukatzeko. Ea ba, nola kudeatzen duen jokaldia. Bilbao Basketek Kulomek, egin bai, Lurreti Jaurti bai, hor bazuen denbora oraindik ez da. Behar bada horre azkartxo Jaurti nahi izan du, 55 Kai Zaragozak, eta 49 Bilbao Basketek laurdena bukatu denean. Bai, eta azkenengo defentsa hortan ikuseo Kai Zaragoza utxartetik bueltatu dinean, zonakako defentsan jarri dela, eta Sitok arrisku handia hartu du, bai Todorovic, bai Erbel, 3 faltakin ditu, biak, eta kantxa gaina mantendu ditu. Williams oraindik ez dugu bigarren denbora honetan kantxa gainean ikusi, eta azkenengo laurden horri begira datu garrantzitsua izan daiteke, bi jokalaria nahiko ziur agertu dira partidan zehar, barnek alde hortan, eta bitako batek laugarren falta ginezkeo, horrek eragina izan dezake. 55 eta 49. Eliminatoria muy reñida. Venga, chicas. 8 puntos para la línea de plazonistas. 5 no se puede. Jarraitu egingo dugu ba. Laurdena bukatuta 6, esan nahi du tendentzia. Begiratzen baldin badiogu laurden bakoitzari ez, 13-12 irabazi du lehenengoa Kaik, gero 3 irabazi du bigarrena, orain berriro ere 2 puntuatik, apurka, baina puntua gehitzen ari da. Bai, baino ikusten dugu gora bera handiko partida dela, ez? Eta datu oso aipagarriak eta ez euskoak, normalak izaten ez dienak. Batetik Kai Zaragoza errebotean sendo, 8 errebote gehiago jaso ditu Bilbotar baino, eta Bilbotarren portzentaia penagarria da. Biko jaurtiketetan ez da 140 iristen, 3kotan ez da 130 iristen, eta gero jaurtiketa libre oso gutxi botata, ez? Horrek ere
momentu batzutan izandako plantamenduagatik ere izan daite. Jokalari txikikin, jokatutako bigarren laurden hortan, oso zabalik, vertikaltasun gehiegi ere ez da erakutsi, eta jaurtiketak bilatu izan dira, 19 jaurtiketa irukoak, eta horrek ere eragin hori izaten du. Baina, bueno, onena markagailua, taldea hor barnean dagoela, eta ikusi beharko dugu, benetan zonakako defentsa ikusten dugu, Zaragozan aldetik, eta ea nola erasotze duten hau. Bertan, Zirukoa jaurti eta sartu. Begira zonako defensa horri, zabaldu eta kanpotik jaurti, ezta? Hori da erantzunetariko bat. Eta Zaragozako entrenatzaileentzat orain dilema, ez? Zonakako defentsari mantendu bai ala ez, lehenengo defentsa eta lehenengo hirukoa. 3 puntura berriro ere Bilbao Basket. Txelobatz eta Sastre. Bertans du atzetik. Norel oraindik oso kanpoan da, Llompart. Barruan baloi utzi. Ez. Erasoan dela, pertsonala ikusi dute epaileek eta naiz eta partidua berotu egin den momentu batean, esan nahi dut, 3. laurdena bukatu denean oso asarre zeuden zaleak, Zaragozako kantxako, Príncipe Felipe kantxako zaleak, hala ere, epaileak horre erbeli egin diotela. Zeinek atera, oain ere erasokoan erbele berri hori. Asarre Llompart bere buruarekin, baina 3 puntuko partidua. Ea Raúl López. Aitorrek behin da berriro esan bezala, onena markagailua, zenaiz eta partidua handia jokatu ez, oraindik irabazteko aukerak ditu. Munbru, taulan lagundu eta oso ondo, atzekaldetik etorrita, Raúl eta Munbru primeran, konpondu dira hor, 55 eta 54. Puntu bakar batera, Bilbao Basketekoak orain. Ea gogoan izan, 17 irabazi dituela dagoeneko Bilbao Basketek aurten, 4. postua finkatuta daukala. Horrel hor, Zamarkontekin jokaldia eginez. Hor Munbru, Todorovic eta Arbelen artean blokeotan aldaketak egite dituzte momentu askotan, eta naizetan niretzat aukera on bat izan, olakoak ere gerta daitezke, ez? Bertans, ez dauka biderik. Botean, albezala jaurti behartu egin du hor, askotxo jokaldia. Baina kontaktua ere egon dela esango nukenik, ez jaurtiketan baiz eta botatzen ari dan bitartean hor kontaktu pare bat jaso ditu. Raulekin geldituta zegoen, bera Tomas, eta orduan hori ikusi du Norelek oso garbi, barrura baloia. Bostekoa da diferentzia. Bertans. Kanpoko aldean da Munbru, gustoko lekua du hori, ez da sartuko. Todorovicek erasoko errebotea, Raulek berriro 3 egiteko modua, ez da hau ere, berriro ere, Todorovicek ikutu bai, pertsonala egin behar. Raulek Sastre. Zer bi jaurtiketa garbi, ez da, 3. Eta Raulek egindako falta, txakurzarran falta. Benetan, taktikoki kontrasoa apurtu nahian, bi baten kontrako, edo 3 baten kontrako kontrasoa zen, da oso ondo gelditutakoa. Eta, oain Williams kantxa gaina, eta esan duguna, markagaian hortxe, eta niri benetan Bilbon aldeti, jokua ez gehiagi gustatu, baina bai mentalidadea, uste, heldutasun handia erakusten ari dela. Eutsi partiduari. Eutsi, eta hor mantentzen da bukar arte. Baina orain arte, une batez uste du, goitik izan direla, markagailuan, hala izan diren ere, baina naizta urbildu gero ezin partiduari buelta eman, oraingo, zala ere 7 partidua bukatzeko, bostekoa da diferentzia, Mingarria, Bai, mingarria. Utsartea Lixek egindako saskiratze hori eta gero 62 barkatu, Kai Zaragoza 54 Bilbao Basketek. Zaragozako kantxan gaude eta Ruizen aginduak dira hauek. Bolada oso txarra izan zuen, Kai Zaragozak, 7 partidu galdu zituen jarraian, Ligan eta Eurokopan, baina gero 3 ere bai, irabazi. Estudiantesen kontra galtzetik dator eta Herbalife iraztetik dator Bilbao Basket, baina gaurko partiduan, orain arte ikusitakoaren arabera behintzat nagusi da Kai. Apurka, baina bereari eutsi egiten dio, eta oraingoz Bilbao Basket igerien ari da ertzera arte iristeko alegin horretan. Williams orain bostekoan. Williamsek ondo,
oso ondo ikusi du Raúl López, eta 56. puntua bilbotarrentzat. Eta jokalde horrekin bi hiru saskiratze lortu dituzte, baloia barnekaldea, bizkarra manda, eta hortik aurrea txikiren batek beste bloke bat jasotzen du. Eta oso ondo jokatutakoa, eta pixkat hori bilatzen jumarria, ez? Portzentai altuko jaurtiketak, eta ea berriro ere markagailua hurbiltzeko aukera duten. Berriro ere erasoan. Bai, erdialdetik, nahi zuen horre Jelovaček sartu, lehen ere alegindu da, baina noski hori bide hori itxi egiten diote. Oso ezkertia da jokalari hau, eta hori igerrita diote, eta badakite beti horti sartzela. Eskubiakin arazo handiak izate ditu, baloia lurran jartzeko, eta eskautina eta aurrez egindako lana hortako izatea, ez? Bai, lehenengo Herbel zeukan, gero Kolom laguntza egitera, eta azkenean Mumbrú ere bai. Williams, ez ba, ies egin dio Herbeli, ondo kokatuta zegoen, posizioa hartuta zeukan erreboterako, baina baloia esku artean hartu ez, eta belauna edo zangoa ikututa joan egin zaio. Pena galanta, Bai, Williamsek espazio gehiago behar du baten kontrako hortan jokatzeko. Norelekin espazio hain txikian oso jokalari luzea da, eta araz bandiak ez da eroso topatzen olakotan, mugimenduan askoz ez hobeto. Kolomena da falta, orain. Eta kontuz urrengo baten, zeia olako ja 3 lau egon dira, eta urrengo baten teknika bat erori daiteke, olako batean. Flopinagatik? Bai. Ez dirudi behintzate epaileekola abisurik ere eman diotenik, ez da? Abisu hemen Herbel eta Jelovači. Biak ere gogorrak. Herbel, atzeen hartzera, bertan skantxara. Eta ea, zebain berri hori bigarren laurdenean gertatuen bezala, lau jokalari txikikin jokatuko dugu zitu, eta ea zetekin ateatze dion. Bertan zain, Raúl ere bai, Mumbruk ez du jaurti nahi oraingoz. Ez dute ikusi abantailarik lortu dutenik, eta beraz, jokaldia berriro, 10 segundu, goitik, ez ba, Kolom, ez du ikusi, Kolomek ere biderik. Irten da sartu, behetik eman Williamsi, eta bigarren aldiz gertatu zaie Bilbotarrei, lehen Herbeli eta oin Williamsi, ez da? Baloiak esku artean ezin harrapatu, eta ies egin dira. Ni Williamsen beharra eskatzen nuen, baino este partiduan ikustean. Bai Herbel da bai Todorovic, bera baino askoz ez hobeto, agertzen dira erasoan. Hirukoa da, eta sartu egin du. Sartu egin du Sastrek. Hirukoa, 75 eta 56, horixe da diferentzia. Erasoan sartu ezkero, eta hirukoak izan ezkero gainera. Eta Bilbotarrek berriz barruti jokatu nahi dute Williamsekin, baina oraingoz ez dute asmatu. Mumbrú, berak hartu beharko du erabakia. Hirukoa orain Raúlek. Hau ez, eta errebotea gorria da. Momentua, hirukoa orain bestaldean, Ene. Sito Alonso, nik uste utxartea eskatu beharrean, ez da? Eskatu, bai. Bai, 78 Zaragozak, 56 Bilbao Basketek hartu dute. Bolada Zaragozakoek, erasoan jari horik ez, idea askorik ere ez Bilbao Basketek, eta 2 jarraian Kai Zaragozak. Eta zier datu argia, bigarren laurdenean Todorovic aulkitxoan eseri denean, hor iritsi da Zaragozan alde handiena, eta momentu honetan berdina Todorovic eserita, eta hortik aurrea partzial garrantzitsua. Konpondu egin beharko ditu gauzak Bilbao Basketek, Sito Alonsok, entzun dezagun. Against pressure, pivot. Okay, against pressure. They are defending some. Only this time, Axel is playing as 3. And Alex is playing corner. He's playing as 4 to play 21. 21 against top. Morales here. They play man on man. We play 42. Axel. 78 eta 56 da, markagailuan 12 puntu. 12 puntu eta okerazpanago 5 minutu pasa falta dira norgehiagoka bukatzeko diferentzia da, Bai ikusita erritmoa, erasoko erritmo hortan, puntuak ez dira errez iristen gaurkoan, da argi dago lako alde bate
markatu dezakela bukara hori, ez? Eta, bueno, hala ere, konfiantza izan behar, bilbotarre pare jaurtik eta onak lortu ezkeo, hain arte lortu ez ditu noietakoak lortu ezkeo, berriro ere hortan sartu daitekela. Bertan, oraindik ere Williams dago bostekoan. Pertsonala egin diote hor, bertan Pera Tomasek egin du. Marko Todorovic, aitortzuk esan bezala, baloratuena, 22 punturekin, hori Bilbao Basketen, eta 17rekin berriz, Pera Tomas. Zaragozan. Oraingoz, Raul, kanpokaldetik jokatuz. Williams laguntzera, Raulek berak egin behar jaurtiketa, baina hau ere behartu xamarra. Oso behartuta, eta momentu honetan erasoan taldeak iparra guztiz galduta du, ez du erreferenteri, barnekaldean, bai, Erbelda Williams daude momentu honetan, baina jokalari txikiek hartu dituzte erabakiak, olakoak, eta berri hori oso ahul hartzekaldean. Bai, eta 70 eta 56, badoa markagailuan, Kai Zaragoza, eta oraingoz ez du Giltza aurkitzen. Erasoan Giltzarik ez du aurkitzen Bilbao Basketek. Eta Williams energi oso gutxikin ikusten da gaurkoan, beti izan da jokalari, energi handiko jokalaria, eta bera kantxan dagoenetik laguntza gutxi. 24 segunduak bete direla, jabetza bukatu egin zaio Bilbao Basketi, eta hori ere adierazgarria da. Uste partida apurtuta daula, eta eskutatik juntzaio, baina Zaragozak ere esango nuke meritu gehiago egin ditula minutuak aurrea jundien enean, partida aurreateatzeko, Bilbotarrak, bai, serio bai, baino erasoan eta jokuan ez dute gauza gehiagirik erakutsi. Landry eta Norel, ondo ikutu du baloia Todorobicek, ala ere Raul ez da iritsi. Ez da iritsi Raul López, orain Lix da. Jokaldia bukatzeko moduan dena, hirukoa egingo du. Ez da sartu, eskerrak sartu ez den. Hala ere, errebotea Todorovicek. Bigarren aukera horretan goitik, Erbel, taulan, bai, ondo, transizioa azkar bat. Eta hala ere, 12 markagailuan orain. Bilbao Basket, 3:20 falta da, norgehiagoka bukatzeko. Atzo Juventutek galdu, eta momentu honetan Barcelona ere Valentzian galtzen ari da. 75 eta 54. Tomas, Pera Tomas, partiduko gizona bera da gaur. Bai, gaurko bere partean benetan ona, eta oso minutu gutxitan gauza asko egin ditu, erasoko falda. Eta hori ezinarena da, Hori Munbruk, hori ezinaren pertsonala da, sarri ikusten dena, bera aurpegian ere garbi dago, konturatu da. Bai, eta hain rotazio gutxi izatearen eragina ere bada, Aipatu dugula. Bai, minutu gutxi, eta taldea ikusi da momentu batzuta, eraso amatez ere ez dula bidea topatzen, da ez du topatu partio osoan. Erasoa oraindik ere, jabetza Bilbotarrentzat izango da. Oso urrun dago Kai Zaragoza, baina ez da Bilbao Basket amore ematen duen taldea. Dena den, galdu egin zuten Sevillan, gero Kopan ere bai Malagaren kontra. Kanpokaldean Murcia ere partidu txarra izan zen ura. Etxean oso ondo irabazten dituzten norgehiagokak. Munbruk hirukoa, hau bai, 13. puntua du Alex Munbruk, eta beraz Banich berdindu egin du. 2507 puntu sartu ditu Munbruk. Bilbao Basketen dagoenetik, eta beraz askiratzaile onenaren postu horretan, edo zerrenda horretan, Banichekin berdinduta momentu honetan. Dena den, ez dirudi norgehiagoka irabazteko beste izango denik. Hirukoa bertan zek, baita hau ere! Ea ba! Ez da denborarik geratuko. Bueno, 9 puntu, Ata eta 57. Utsasko egin behar ditu. Bai, eta zaila izango da, oain arte sartu ez ditu noiek sartzea. Egia da bi jaurtiketa izan dela jarraian, baina bere ala utxartea eta erritmoa geratzeko. Erritmoa noski apurtu egin nahiko du orain, jakina Kai Zaragozak, izan ere,
eskura daukate, garaipena. Hori egia da, gauza asko egin beharko lituzkete gaizki, baina saskibaloian ikusi izan ditugu. Ondo bideratuta dute amaierao, baina bueno, ni uste Bilbotarren kasuan argi eta garbi geratu dela, zenolako arazoa ditu momentu honetan. Rotazioan aldetik, Herbel da Todorovitzen beharra, talde honek momentu honetan behar handia du, barnek alde hortan, eta 3. laurdenean behar bada, dosifikatzeko minutu batzuk ere, behar zian, baina Williams atadunean zitok 4. laurdenean ez du ez derrez eman. Orduan, entrenatzailean ere, aldaketa horiek eta dosifikazio momentu horiek ere noiz topatu eta nola egin, saiatu da taktikoki ere pixka trampeatzen 4 jokalari txikikin, 5 jokalari txikikin jokatzen, baina ikusi da momentu horiek izan dira momentu txarrena taldeantzat. Dejan Todorovic zigortuta dago, gogoratu, Guragi bikietan min izan duta ez du minutu bat bera ere jokatu, Munbru bera ere astean zehar belauneko minez izan da, eta hori Aitorrek esan bezala igerri egin du taldeak, baina 9 puntu 1:57, 2 minutu eskas norgehiagoka bukatzeko. Ea ba, azkenen arte egin beharko dute lan Bilbotarrek, Llompart, kanpokaldean orain jokoa, Biko Trapa, ez, hala ere 13 segundu oraindik, ez da horre, ez da ekipa, pertsonala azkenean Todorovici. Bai, eta pena ze defentsa benetan bikaina, baina eskua jetxi egin du. Ez da baloia edo eskua ikutu du, noain txikusiko du. Bai, Zerbel zain egon da horre, Pera Tomasen zain egon da. Behar bada garbia izan da baloia ikutu du, baina keinua, normalean keinu hori epaiek zigortu egite dute. Eta da, taldeak oso defentsa hona egin du, Trapa bilatzen, rotazioak ere oso ondo egin ditu, 2. eta 3. laguntza, baina gero esku hori jeistea, eta gaina ikusita zen olako enbergadura duen Todorovicek, ez du olako beharrik, eskua gora, eta faia hori, bai. Ez du sartu lehenengoan Orelek. Bigarrena bai. Valencia eta Barcelonaren artekoan, Valencia goitik. Euskal Derbia berriz, nabarmen garbi irabazi du Laboral Kutxak, 76 eta 85. Kolom! Ez, hor ja, ez zeukan lehiorik. Sartu da, eta naizta gorputzari buelta osoa eman, ez zeukan talde lagunik, Kinokulomek. Llompart, orain, noski, eraso luzeak eginez, 8 segundu, 10 da diferentzia. Irabazi egin zuen Miribilan, Kaik, eurek bakarrik irabazi dute, hori ere datu garrantzitsua da, eta itxura batean gaur berriro ere garaipena lortuko dute. Pertsonala, egin diote hor Munbruri, Llompartek egindako pertsonala, hain zuzen ere. Eta datu hori garrantzitsua izan daiteke playoffetako sailkapen hortako. Batetik garaipena eta bestetik 2 partidak irabazita aukita, aberaja ere Zarauztarren alde. Ikusi beharko dugu hurrengo jardunalditan ze gertatzen den, baina lehenengo 8 horietan sartzeko eta postuak berreskuratzeko zeinek jakin zer gertaiteken hemendik bukaera da. Dena den, Kaik irabazten baldin badu 14 garaipen izango ditu oraindik, Munbruk ez. Hor jaurti bai, baina horrek taulan ikutu du. 14 garaipen izango ditu Kaik eta Bilbao Basket 17rekin geldituko da, sailkapeneko 4. postu horretan. Eta gero, etxean jokatu beharko ditu GBC, Tenerife, Juventud eta Unicajaren kontrako partiduak. Egia da, gaur aukera aparta galdu duela Bilbao Basketek, 3. postura igotzeko, baina egia da baita ere, Handiusitzek orain, 3ko transizioa ez. Egia da baita ere, Bilbao Basket 4. postua finkatuta posizio honean dagoela playoffetara. Eta pozik egoteko postua, 4. postu bat lortzia Bilbao Basket bezalako klubatentza, eta ikusita gainean, nola izan zen udara osoa, nola egin zen taldea, eta zen nolako helburuekin irten zen taldea, egia zen. Leku oso honean dago. Landri etorri da atzekaldetik, eta horrelaxe bukatuko da. Norgehiagoka. Kolomek, azken alegina, txapela ipini diote, bukatu da. 76, Kai Zaragozak, 74, Bilbao Basketek, nik uste bukatuta dagoela partidua, ez? Naiz eta hor 8, ez da bukatu. Jokatu egin behar direla, falta diren
Eta 10 horiek. Pere Tomas aldatu du txaloak eta jasotzeko, benetan partida izugarri ona indulako. Bai, datuei begiratu ezkero, 20ko balorazioa dauka, 17 puntu sartu ditu, 5-4 bikoetan, 3 ere bai, 3koak, 5 errebote ere bai, bai, horreiagoka galanta egin du, Pera Tomasek. Hori azken jaurtiketa. Azken saskiratzea. Landrik egin duena erdiko kaletik etorrita. Munbruk. Bertan zait jaurti bai. Sartu ez, orain bai, orain bukatu da. Kai Zaragozak 76, 64 berriz Bilbao Basket. Bai, esan duguna, ez da partida ikusgarria izan, ez da, zalentzat erakargarri horietako izan, baina oso partida landua, Bilbao Basketek atzekaldean uste lan nahiko txukuna egin dula momentu askotan, baina erasoan arazo handiak, ez du inolaz ere topatu oreka hori. Todorovicen lana aipagarria, benetan talde honek momentu hondan bere beharra argi eta garbi dulako, eta bera kantxa gainean dagoenean, taldeak askoz ez oreka gehiago, zentzu gehiago ematen dio jokuari, eta bera kantxa gainetik irtetzenean, taldea nahastu egiten da, eta hori gertatu. Rotazioa ere falta izan zaio, Sito Alonsori, beraz, galdu Bilbao Basketek, baina 4. postuan jarraituko du, eta aukera galdu ditxura batean, 3. ere igotzeko, ze Valentzia ere, Bartzelonaren gainetik da partiduan 78 eta 60, Sevilla irabazten Estudiantesi, eta Euskal Derbian, nabarmen garaile Laboral Kutxa, 85 eta 66 Gipuzkoa Basketen kontra. Eskerrik asko, Aitor Uriondo. Zuei, eskerrik asko. Zuei ikusle guztioi ere bai, arretagatik, urrengo batera arte, agur.